erabiltzen dudan teknika da irakurtzea, asko irakurtzea. Irakurtzea edo antzeslanak ikustea, filmak ikustea, asko gustatzen zaidan zerbait da, eta gainera da nire inspirazio iturririk handiena, ez besteen lanak ikustea, besteen lanak irakurtzea, eta hortik sortzen dira ideia asko, ez? Azkenean, sortzea nolabait kopiatzea da. Dena esanda dago, ez? Angel Erroren poema ezagun batean ez gertzen zen, ez? Dena esanda dago edo dena idatzita dago, baina ez nik idatzita, ez? Orduan, azkenean, bueno, gauza asko daude eta oso ederra da ere bai, hori ez, ikustea besteek zer egiten duten, nondi jotzen duten, ze historio ari diren kontatzen, nola ari diren kontatzen, ez? Eta hortik beti sortzen zaizu ideia bat, ez? Ostras, nik hau nola esango nuke, ez? Edo nik honen inguruan nola hitz egingo nuke.